3 persona hor, igerian. Neguan. Otzik, han barruan ez dakite, jokesu, hain ez da gazu otzik? Ez da gazu. A ber, eskuak? Zuetako hort. Ez zartu eta probatu. Bai? Bai gizona. Bai? Bai gizona, akaua. Nik ez daukatena da... traje gainoi, baina bueno. Bueno. Ez dira bildurtu gone gandaran egin, ez da? Biluzi sartuta. Ez da, uste. Realak liga irasiko dela. Realak liga irasiko dela urren guztia. Hori kaitza hori. Baila, botatea. Hankame, moti ipini jate, esautu duren pitxame. Otzonekin pitxame bigarrena dina izan. Orduan, zen mutrikun bi ondartza dazkazu, ez da? Herrikua eta hau? Ez, mutrikun dakauz, 7 ondartza. 7 ondartza? Bai, eta bat hemen nudista. Oh, nudista? Bai. Ui. Bueno ba, hemen txinerikoa, ez da nudista baino berdintza jo, inor ez doaz, inor ez doaz ikusten. Ez dakit zeo ze lortuko duan mutrikun, baino gauza bat argi dago. Ne adiskideai jarri jozue motea. Netzako moteare bakazue, pagadik endu eta guain popatxo hori jarri. Eskarrik asko.